Bigarren mozioan, Euskal Eskola Jantokien dekretu berri baten aldeko manifestuarekin bat egin dezala eskatuko dugu. Aipatutako manifestuak jadanik 500 pertsonen zein 70 eragileen babesa jaso du, Bizkaiko hainbat udalarenak barne. Manifestuak eskola jantokien kudeak eta zuzenaren alde jotzen du. Eta hori da, hain zuzen, ere, osteguneko udal batzarrean proposatu eta defendatuko duguna. Bildukook uste dugu jantoki kolektibokoek eta batez ere eskola jantokiek elikadura beharrak asetzeaz gain, ezik eta funtzio bat bete behar dutela. Hau da, elikadura ohitura osasungarriak bultzatzea izan behar dutela helburu. Horretaz gain, jasangarritasunean oinarritu behar dira. Eskola jantokiek garaiko zein bertako elikagaiak eskaini beharko lituzkete, tokian tokiko ekosleei zuzenean edota ingurutik hurbilenean ekoiztutako elikagaiak hain zuzen. Egungo egoera ordea guztiz desberdina da. Indarrean dagoen eskola jantokien egungo kudeak eta eredua katerin enpresa gutxi batzuen esku dago, egungo araudiak hala bultzatuta. Eredu honen baitan enpresen irabazia gailentzen da. Hortaz, elikadura ez da osasungarria. Elikagai fresko gutxi eta aurre kozinatu gehiegi baitaude. Eta jasangarria ere ez da. Elikagaiak munduko edozein tokitatik etor daitezke eta. Gainera, eredu honek produktoreei eta merkatu txikiari kalte egiten die, hurbileko merkatua galduz joan baitira. Arrazoi hauek guztiak direla eta oso garrantzitsua deritzogu Bilboko udalak manifestu honekin bat egiteari, honen baitan honakoak jasotzen direlarik. Eskola jantokietan kontsumo eta ekoizpen arduratsu baterako irizpideak onartzeak, elikagaien maneiua eta prestakuntza hurbil egitea bultzatzea, garaiko elikagaiak eta nekazaritza ekologikotik eratorritako elikagaiak kontsumitzea. Honela bada, udalari manifestuaren sinatzaileek aurten aurkeztuko duten legez besteko proposamena babestu desan eskatu nahi diogu. Aipatutako proposamenak egun eskola jantokiak arautzen dituen dekretua aldatzea bilatzen du. Nahi duenak zuzeneko kudeak eta bertakoaren gaineko kudeak eta aukera izan dezan. Neurri honek beste herri batzuetan emaitza ezin hobeak izan ditu.